kalitate handia izan dela, eta ez dela batere erraza izan sari banaketa hori egitea, aukeratzea, zein den, hoberen, eta zein gelditzen den kanpoan. Baina azkenen erabaki, 3 saritu izan dira, 3 saritu horiek zeintzuk diren aipatuko dizkizuegu poliki. Eta sariak banatu ahala, ikusi ahal izango dezute ere bai laburmetraia. Sari banaketa hasiko gara 3. saritik. Pantaila jargatu eta jartzen den bitartean, 3. sari honek izena du zertarako amestu. Hemen duzue ba, ikasle hauek egindako laburmetraia. Sari hau, oien Paulazak banatuko du, eta berak aipatuko du talde honen partaideak zeintzuk diren. Naia Cannabis, Jon Cateriano, Jonander Emperador, Maier Esteban, Micho Abril, Andrea Gómez, Julen Iraola, Jon Irizar, Eric Caballe, Irnera Pasaran, Usuene Lechundi, Xabi Lizartza, Xavier Muruzabal, Álvaro Oliveira, Lander Ortega, Nora Aguilar-Zabal, Alain Pina, Nahore Supe, Joseba Beinturi. Beraz, ikusten ez bat parizkaite, olako laburketei batean. Hora, alda zuten guztiak. Zorionak, zuentzako, €150. Lehenengo batxillerko ikasleak. Zela osoak parte hartu du laburketraiarenak. Zorionak taldera nagatik ere bai. Bigarren saria ikusten duzuten bezala, esnatu, mundua zure zain dago.
duna da? Maider Etxebeste boda de tiempo. Zorionak Maider. Bigarren sarean Maiderrek 200 euro irabazi ditu. Gozatu honetan. Eta sorpresaia ez dago sorpresarik, lehenengo saria, Inbasio Estralurtarra. Pretty